Opa, kaixo, bideo honetan urrengo limitea kalkulatuko dugu. Ikusten dugunez isa infinitora doa, daukagu hemen polinomio bat goian, behan ez daukagu polinomio bat, baina daukagu polinomio baten errokarratua, ez da berdina, baina antzekoa bai. Lehenik eta behin erresena da ordezkatzea isa bakoitzean infinito, beraz, hiru bider infinito, ezta? Bai, gehi bat, infinito. Beraz, goian infinito daukagu. Eta behan, daukaguna da infinito karratura da infinito. Infinito bider lau da infinito. 6 bider infinito da infinito. Hemen daukagu infinito bat minus beste infinito bat, baina hemen isa karratu denez isa baina handiagoa, beraz, daukagu infinitoken infinito, baina handiena da positiboa dena, beraz, hemen daukagu barruko izango litzateke infinitoa. Eta orain daukagu errokarratu infinito. Errokarratu infinito da. Beraz, daukagu infinito bezalako indeterminazioa. Vale? Beraz, horrelakoetan, gu badakigu polinomio bat goia eta behan daukagunean, badaudela metodo batzuk ebasteko, bat zehatza eta luzeagoa eta beste bat pizkat intuitiboagoa eta zuzenagoa. Hori izaten dut normalean erabili daitekela goian polinomio bat eta behan beste bat daukagunean. Horrelako kasuetan, zinetan errokarratuak dituzuen, baina barruan polinomioak horrelakoetan, ez guztietan, baina normalean bai, erabili ezakezue horrelako indeterminazio daukasunean metodo nahiko antzekoa. Hemen azalduko dizuedanez. Vale? Bakarrik, da metodo berdina, baina kontuz ibili behar zarete gauza batzuekin. Vale, zergaitik. Ez ditugu polinomioak, beraz, ezin dugu kalkulatu zein den polinomio bakoitzaren ordena. Goratu ordena da, begiratzea zein den, berretzaile handiena daukan osagaia polinomio bakoitzan. Kasu honetan, hau polinomio bat denez, berretzaile handiena daukan izango litzateke isa, eta badakigu horrek esan nahi du, bere berretzaile handiena da dela bat, ezta? Hemen bat delako isa berzero. Vale. Orduan, kasu honetan, isa izango litzateke. Hemen, bada, erdi bezalako bat. Zelan egingo dugu, begiratu. Polinomio honetan ordena zein da? Barrukoa, astu errokarratu. Barruko izango litzateke isakarratu, ezta? Errokarratu daukagunez, barduan, isakarraturen errokarratua da isa. Barduan esango dugu, honen orden izango dela isa baitare. Beraz, goikoaren ordena bat denez eta bekoa isa bat denez, bio daukate orden berdina. Horrek ja, esaten digu gauza asko. Goikoaren ordena eta bekoaren ordena berdina direnean ja gauza kondoriztetu dezakegu. Baina, ez gara horretan sartuko. Zergaitik, beti egin bar genuelako zatitu, bai goikoa eta bai bekoa, berretzaile altuena zeukan isarekin kasunetan bat dela. Beraz, egingo dugu goiko zati osoa zati isa eta bekoa zati isa. Goikoa, aurreko ariketetan bezala, izango zen hiru isa zati isa eta gehi bat zati isa. Behan, kontuz ibili bar gara. Ze, gure lehenengo saiakera beti izaten da, kakanaste bat, eta oso txarto egiten dugun gauza bat, baina ez dakit beti egiten dugu, izaten da, errokarratua, errokarratuaren propietateak alde batera utzita, egiten dugu, errokarratu lau isakarratu, zati isa, ken, eta gero beste errokarratu bat. Eta gogoratu, erro agibe ez dela erroa gehi errobe, erroa daukagunean, kontu zili bargara, erroa ezin dugu nola nahi kendu, batuketak eta gauzak gertetzen direnean. Batuketak daudenean erro baten barruan, lortu behar duguna da, gauzak erroaren barrura eramatea, horre eragiketak egitea, eta gero kanpora eramatea. Ezin dugu apurtu erditik erroa, vale? Hori da oso argi izan behar duguna. Beraz, ni hau zatiza egin behar dut. Goratzen baldin bauzue, zuek baldin badaukazue, ez dakit, adibide bat, erro, hiru, zati, isa. Beste modu bat ere egingo dugu. Daukazula, isa bider erro hiru. Eta zuek nahi duzue isa barrura sartu. Erro honek behartzen duena da peaje bezalako bat ordaindu. Zu nahi baldin baduzu barrura sartu, hau ez da honen berdina. Ezta? Hau ez da honen berdina. Beraz, berdina izateko, hemen bi bat duzunez, zu hemen bi bat eraman barko duzu. Hori da egiten duten tratu bezalako bat. Isa bider erro hiru da, barrura eramaten baden mauzu isa, eta berdina gertatzen da, zuek baldin baukazue, erro hiru zati isa, nahi baldin mauzu guztia, batera jarri izango da, hiru zati, isakarratu. Barrura sartzeko, horrelako, ordaindu behar du. Zergaitik, zezue daukasunean, hiru isakarratu, kanpora eramateko, azkenean berdina, ezta? Bi karratu hau, erroarekin egiten du, kendu egiten da, ezta? Beraz horrela geratu egiten da, barrura sartzeko berdina. Zergaitik esaten dut hau? Ze hori da azken finean hemen egin duguna.
ni baldin badaukat horrela, sartu ahal izateko, zati isakarratu bezala egin dezaket. Eta ja barruan nagoenean ja, banatu aldut alde batetik bat, eta beste alde batetik beste bat. Vale, orduan, erro karratuak ditugunean, mesez kontuz, gogoratu hau dala el santo grial bezalakoa, oza, akatzau askotan egiten da eta oso larria da, beraz kontuz honekin, vale? Eta orduan isakarratu barrura sartzeko da lau zati isakarratu, vale, horrela geratuko litzateke, vale? Orain goratzen baditugu, berretzaileen propietateak zelan egiten dugun, isakarratu, zati isakarratu joan ingo dira, isa zati isakarratu, hau kontuan hartu da geratuko litzateke isa berminus bat, beraz isa bat azpian, vale, eta horrelakoak, bueno. Ez gara gehiagik sartuko horretan, baina geratzen zaigu goian 3 gehi bat zati isa, eta azpian 4, hauek simplifikatu direlako, ken 6 zati isa. Orain, egin behar duguna da ordezkatu. Infinitoa. Beraz, hau bat zati infinito geratuko zen 0. Eta 6 zati infinito geratuko zen minus 0. Beraz, 3 gehi 0, 3, erro lauken 0, erro lau bidenez, geratzen zaigu horrela, 3 zati bi. Lehen esan dizuet, baina susmoa, esan dugunez, honen goiko polinomioaren ordena bat dela eta bekoaren adierazpen honen ordena bat dela esan dezakegula, horrek adierazten zidan nolabait orden berdinekoak direnez limitea zenbaki bat izango dela. Goikoaren ordena altuago baldin bada, badakit infinitora joango dela. Eta bekoaren ordena altuago baldin bada, badakit 0 joango dela. Kasu honetan, berdinak edo antzekoak edo parekoak zirenez, ni nabarin esakeen ja zenbaki bat aterako zela. Bueno, modu zuzenean egin nahi duzuela, modu zuzenean ederto. Egin behar duzuena da, komentatutakoa. Azkenean, metodo luze honek nolabait frogatzen du gure metodo zuzena zelan erabilezak egun. Geratuko naiz, goiko polinomioaren osagai altuenarekin eta behan badakit ez dela polinomio bat, baina ikusi dugu zelan baita ere erabildezak egun, eta zati hau arbuiagarria da. Kendu egiten dut. Isakarratu asko handiagoa denez isa baino, hori kendu egiten dut. Bat hau kentzen dudan bezala. Beraz, izango zen, honen berdina. Limite, isa, infinitora, 3 isa, zati, erro, lau, isakarratu. Vale. Esaten du baita ere, hau egin ahal izatearen arrazoia da, gu metodo zehatz eta luzean zelan aritu garen, zelan gauzak zatitzen ikusten dugun batzuk doaztela infinitora, beste batzuk zerora eta horrelakoak. Kasunetan, esan dezaket horrelako ondorio estapena. Hemen arbuiatzen ari naiz kontuz hau eta hau ez dira berdina, baina limitea infinitora doanean hau eta hau emaitza berdina izango dute. Hori da adierazten duena. Eta hemen ja, asko zarrezago, berriz idazten dut, limite isa infinitora, hau izango da 3 isa, eta hemen azpian 4 isakarratu, errogarratua kentzeko 2 kanpora ateratzen da, eta isa ateratzen da. Beraz, hauek simplifikatzen ditugu, eta daukagu limite isa infinitora doanean 3 zati 2. Konstante bat dugunean hemen, konstantea da emaitza. Beraz, limite honen emaitza, beste kasuan, baita ere berdina lortu dugun bezala, 3 zati 2 izango zen. Hemen gogoratu behar ditugun gauzak, batez ere, alde batetik, errokarratuak agertzen direnean isak barruan sartu ahal izateko gure prozedura honetan, sartu behar ditugula, hemen agertzen den zenbakiak, kasu honetan errokarratua denez, bider zati isa berbi sartu dugula. Eta, hau, honek, nolabait, frogatzen du gu horrelakoak egin ahal izatea. Limite hau eta limite hau berdinak direla egin ahal izatea, eta gure intuizioa edo ordenekin pentsatzen aritzea.